Leirek aipatu du. Hitz egiteran atoran gaia, agian bada, ziklo honetan pixkat eszentrikoen gelditzen den gaietako bat. Nik pixkat programa behiratzen egon nintzen eta hasieran bai errespetu pixka bat ematen zidala, Enekorekin batera hitz egin nuenean, ze bada ziklo bat oso orientatuta dagoela geologiara, eta orokorrean, Euskal Kostako geoparkean, indarra handia daukan arlo bat da geologiaren arloa. Eta guk aipatuko ditugun gaiek badaukate lotura bat bai geologiarekin, baina askoz lotutago daude beste prozesu batzuekin, bereziki giza prozesuekin. Aurkeztuko ditudan materialak badira eratorriak iaz 2021 batean geoparkeak Eneko hiri arteri eta bioi eman zigun diru laguntza batetik abiatutako proiektuan, eta proiektuaren helburua bazen geoparkean badiren paisaia kulturalak aztertzea. Geoparkeek, UNESCOren geoparkeek bere formulazioan badaukate geoaniztasunaren, bioniztasunaren inguruko kezka bat, baina baita ere giza faktoreak paisaia horietan jokatzen duen paperaren inguruko kezka bat ere bai, ezta? Eta gure helburua izan zen pixka bat hori jorratzea. Orduan, laburki, zer azalduko dudan? Ideia da, lehenik eta behin pixkat ikuspegi teoriko batetikan paisaiagatik zer ulertzen dugun finkatzea, ze elementuk parte hartzen duten paisaiaren, gaur egun ikusten dugun paisaiaren formazioan, elementu horiek nola aztertu daitezken, eta hortikan aurrera definitzen saiatzea geoparkean topatzen alditugun paisaia oso anitz horien artean zenbait eredu edo zenbait tipologia. Hiru adibidez zehatzea aipatuko ditugu, bertan egin ditugulako zenbait ikerketa iaz, batzuk oraindik martxan daude, batzuk osatuago daude, baina saiatuko gara pixkat pintzela batzuk ematen bakoitzaren inguruan. Alde batetik aztertuko ditugu Ibaiarroak, bai? Astigarribiako auzoa adibide hartuta, Astigarribia ezagutzen duzue, pentsatzen dut, Mutrikuko udalbarrutian gelditzen da, nahiz eta Debako herrigunetik hurbilago dagoen. Ondoren pasatuko gara inguru karstikoetara, Ibiri auzoa kontutan hartuta, Mutrikuko udalbarrutian aurre bai, eta azkenik estuarioak aztertuko ditugu Zumaiako basadien adibidea abiapuntu hartuta. Orduan, hasteko, paisaia. Segurazki galetzen alima dizuet paisaiagatik zer ulertzen duzuen, seguru izango genituzkela gela honetan dauden pertsona bezain beste erantzun. Paisaia bada, askotan erabiltzen dugun termino bat, baina nahiko lausoa dena, gauza asko esan nahi ditut, liberen ez bezer esan nahi. Guk arkeologiatik edo historiatikan paisaia aztertzen dugunean, aditzera eman nahi duguna da, azken finean, ingurumen bat definituta dagoena zenbait elementu biologiko eta geologikogatik, gizakiarekin edo gizartearekin harremanetan sartzen denean, harreman edo elkarra eragin horretatikan sortzen den emaitza materiala. Gizakiaren edo gizartearen eta bere ingurumenaren arteko epeluzeko harremanaren emaitza izango litzateke paisaia. Orduan noski, definizio horren barruan sartzen dira hainbat gauza. Gizakiaren eta ingurumenaren arteko harremana oso zabala da, hartzen ditu hainbat arlo, eta zentzu horretan paisaia da gauza konplejo bat eta etengabe eraldatzen ari dena, ezta? Aipatu ditzakegu, lehenik ingurune fisikoari lotutakoak. Alderdi geologikoak, geomorfologikoak, litologikoak, erliebea, klima, hidrografia, biogeografia bera, lurzoruen ezaugarriak, badira elementu batzuk esan dezakegu naturalki konfiguratuta datozenak, baina gizakia ezartzen denean paisaia jakin batean, elementu horiekin elkar eragiten hasten da, eta elementu horiek baldintzatzen dute gizartearen bilakaera, eta gizartearen bilakaerak ere eraldatu egiten ditu elementu horiek neurri batean, ezta? Berdina gertatzen da elementu biologikoekin. Badauzkagu espezie, komunitate, ekosistema jakin batzuk ingurune batean, baina gizartearekin elkar harremanetan sartzen direnean badaude zenbait prozesu, hautaketak, etxekotze prozesuak, migrazioak, garraioak, eraldatu egiten dituztenak jatorrizko ekosistemak eta beraz gizakia bihurtzen da nolabait ere ekosistema horien bilakaeran aktore aktibo bat, ezta? Eragin garrantzitsua daukan aktore bat. Eta azkenik baditugu faktore sozialak. Gizarteen barruan badaude zenbait harreman beti eraldatzen ari direnak era berean, eta gizartean baitako harreman horiek definitzen dute ere gizarteak zen motatako harremana ezartzen duen ingurunerarekin. Hor sartzen zaizkigu produkzio harremanak. Nola ustiatzen ditugun baliabideak, beharrezkoak ditugun lehen gaiak eskuratzeko. Nola apropiatzen dugun lurraldea.
nolako pertzepzioa dugun inguruko espazioaren inguruan, segun eta ze baliabide mota ustiatzen ditugun zein helbururekin, segurazki espazioaren pertzepzio bat edo beste bat izango dugu. Jabetza sistemak nolakoak diren, zeinek daukan sarbidea baliabide jakin batzuetara edo zeinek ez nor gelditzen den kanpo. Bueno, elementu guzti horiek ere konfiguratu egiten dute paisaiaren inguruan daukagun pertzepzioa eta paisaiaren morfologia bera, ez? Paisaiak ze forma daukan. Orduan, esaten duan bezala, bada oso arlo konplexua eta aztertzen jartzen garenean edozein paisaia edozein paisaiaren bilakaera historikoa gaur egun daukan itxura nola izatera iritsi den ulertzeko ezinbestekoa da iturri desberdinak uztartzea. Bai? Ezinbestekoa da kontutan hartzea bai gizakiak sortutako erregistroak, bai gizakiaren eta elementu biologikoen zein geologikoen arteko eraginetatik sortutako erregistroak, eta baita ere berezkoak diren elementu biogeografiko edo geologiko horiek ere kontutan hartzea, ezta? Beraz, sortzen zaizkigu informazio iturri desberdinak. Baditugu artxibotako iturriak, gure kasuan, Geoparkeko udalerrien kasuan zortea dugu, ze bai Mutriku, bai Deba eta bai Zumaia badira Erdi Aroan sortutako hiribilduak, hiribildu horiek badituzte artxibo nahiko aberatsak eta artxibo horiek ematen dituzte informazio zabalak Erdi Arotikan gaur egun arte, bertan izan den gizartearen ezaugarrien eta gizarteak ingurumenarekin izan dituen harremanen inguruan. Beste informazio iturri oso aberats bat izaten da normalen toponimia. Baserritarrak ezagutzen baldin badituzue, jakingo duzue, baserritar orok herrialde orotan baduela ohitura harri txikienari ere izen bat emateko. Eta izen horiek askotan deskriptiboak izaten dira, eta deskriptiboak diren heinean, biztanleak edo gizarteak, gizakiak ingurunearekin daukan harremanaren pistak ere eskaintzen dizkigute, ezta? Ondoren badaukagu ezinbestean landalana, nolako lurrestaldurak ditugun, nolako lurrestaldura aldaketak egon diren, ze aztarna material topatzen ditugun gaur egungo espazio fisikoan, iraganeko erabilerak edo iraganeko prozesuak adierazi ditzaketenak. Informazio guzti hori txertatzeko ere baditugu metodo geoarkeologikoak, eta hori bada pixka bat geoparkean aplikatu dugun ikerketa proiektuan, nolabait ere berritzailea izan den ikuspegi bat, arkeologiaren ikuspegitik behintzat, eta bada, lurzoruetan dauzkagun ezaugarriak, lurzoruren ezaugarriak, aztertzea, gizakiaren inpaktu historikoaren ikuspegitik. Hau da, iraganeko giza praktikek, nekazaritzak, abeltzaintzak, merkataritzak, herrien sorrerak, nola eragin duen lurzoru horiek dituzten ezaugarri fisiko-kimikoak eraldatzean. Hori ere kontutan hartu dugu. Eta informazio guzti hori gero geografikoki landu behar da. Txertatu behar dira datu anitz guzti horiek datu base bateratu batean eta datu base hori modu integral batean aztertu behar da, ezta? Beraz, bada oso lan polita. Geoparkea segurazki ezagutzen duzu zuek nik baino beto, zeni paseatzaile bezala ezagutzen dut, baina zuek bertan lan egiten duzu. Baina, ez da oso beran gogoratzea geoparkea badela bere baitan, nahiko lurralde txiki hartzen duen arren, aniztasun handia daukan espazio bat. Aniztasun handia bai litologikoki, bai erliebe aldetik, bai ekosisteman aldetik, baita ere giza okupazioaren aldetik. Gizakiak oso jarduera desberdinak egiten ditu ere bai geoparkearen barruan, ezta? Beraz, ematen du aukera paisaia unitate oso desberdinak identifikatzeko bertan. Nik horrela, geoparkearen mapa txuleta bezala botata jartzen baldin badizuet, ez dakit, baten bati bururatzen zaion ze paisaia mota desberdin ikusten alditugun geoparke honen barruan. Ez, famatuena segurazki izango da mundu guztiak egiten duen ibilbidea, ezta, Zumaiatik Debara. Arralde horiek, flixaren gaiari lotuta azken aldian nahiko famatu bihurtu direnak, badira, bai Debako eta bai Zumaiako herrientzat, nahiko simbolikoak izan diren espazio batzuk, bertako toponimoak batzuk ezagutuko dituzu, baina badaude infernupe, malparaje, katutoki, badaude toki, horrek adierazten du ezta, ze pertzepzio mota izan duten arralde horiek edo labar horiek tokiko biztanleentzat. Baina ez dira paisaia mota bakarra noski, baditugu paisaia mota desberdin ugari. Nik ekarri ditut adibide gutxi batzuk bakarrik. Baditugu estuarioak. Gipuzkoako bi ibai handienetariko bi geoparkean isurtzen dira itsasora,
Deba eta Urola, eta biek osatzen dituzte estuario nahiko zabalak. Bai? Estuario horiek badituzte bi ezaugarri garrantzitsu, nik esango nuke. Lehendabizikoa da, gaur egun guztiz eraldatuta daudela, espazio naturalak oso urriak dira estuario horietan. Eta bigarrena da, eraldaketa horren faktore importante izan dela, Erdi Aroaz geroztikan bi hiribildu importante garatzen egon direla bertan, portu funtzio garrantzitsu batzuekin, eta 19. mendetik aurrera hiribildu horiek gainera industrializatu egin direla. Bai? Baditugu horrez gain, ibai arroak, bai? Bai Urola, bai Deba, bai bere ibaiadarrek osatzen dituzten aran fluvialak ere badira paisaia unitate bereizgarriak eratzen dituztenak. Bertan, segurazki topatuko ditugu bai industria guneak 19. mendetik hona garatu direnak, baina baita ere horiek baino lehenago zeuden baserri paisaia bereizgarri batzuk. Eta baserria badakigu badela Euskal Herriko isurialde Atlantikoan paisaia unitate bat balio simboliko fuerte bat daukana, eta nolabait ere bertako paisaia tradizionaltzat jotzen dena, ezta? Berdina gertatzen da ingurune karstikoetan. Badira sakonune jakin batzuk, nik markatu dizkizuet hemen Lastur, markatu dut Olatz, Ibiri ere aipatuko duguna gero, lur, erliebe, aldetik, nolabait ere, ingurune bereizgarriak eratzen dituztenak, bai, geologiko-kusiki oso bereizgarriak direnak, bertan lur erabilera gaur egun, segurazki bai arroetakoen antzekoa izango den arren, serriek izango dutelako protagonismorik handiena, segurazki paisaia hori ez da berdina izango, serriak ez dira berdin egokitu ibai arroetan eta ingurune karstikoetan. Beraz, paisaia mota desberdin horiek bereizten ditugu, ezta? Bueno, hasiko gara hain zuzen ere ibai arroetatik. Ordena kronologikoan egitea pentsatu dut, izan ere, paisaia unitate desberdinak aztertu ditugu, baina paisaia unitate horietan ditugun ebidentziak ez dira guztiak garai berekoak. Bai, badira hor, evidentzia zaharragoak toki batzuetan, beste batzuetan baina. Zaharrenak zalantzari gabe topatu ditugu Astigarribian, Ibai Arroan. Astigarribia bada toki interesgarri bat, ze bada segurazki Gipuzkoa mailan dokumentatuta dagoen herri zaharrenetako bat. 11. mendean aipatuta izaltzen da Astigarribiako eliza. Gainera Nafarroako Erresumako hartu elkar harreman politiko-ekonomiko sare trinko batzuen baitan txertatuta. Eta badakigu, Erdi Aroaren bukaeraz geroztikan gainera eliza horren inguruan badagola herrigune bat garatuta. Hain zuzen ere, indusketa arkeologikoek erakutsi dutelako nekropoli bat zegoela eliza horren inguruan, indusketa horiek ere erakutsi dutelako erromatar garaiaz geroztikan egon izan direla behintzat giza frekuentazio bat, eta Erdi Aroaren bukaeran gainera badakigu Astigarribiako dorretxea azaltzen dela mutrikuren baitan, nolabait ere leinu noble, aide nagusien leinu importante bat bezala, Debaren itsasadarretik haranera doazen trafiko komertzialak kontrolatuz. Beraz, bada oso toki interesgarria, badakigulako badaudela gutxienez erromatar garaiaz geroztikan giza okupazioak eragindako aldaketa batzuen zantzuak, eta Erdi Aroz geroztik, desde luego, badakigu herria garatzen egon dela bertan, gainera nekazaritzari lotutako jarduera batzuekin, eta baita ere portu, merkataritza eta barrei lotutako jarduera batzuekin. Beraz, bazen nolabait ere toki privilegiatu bat horrelako ikerketa bat martxan jartzeko. Bai, zer egin genuen bertan? Egin genuen alde batetikan iturri dokumentalen artxiboko iturrien ustuketa bat, aztertu genuen bereziki Mutrikoko udal artxiboa, baina baita ere Gipuzkoako artxibo orokorrean edo Oñatiko protokolo historikoen artxiboan dauden erregistroen zerrenda bat, eta ikusi genuen, bertan aipatzen diren elementu desberdinek badituztela zenbait elementu komunean. Bai, importantena da zalantzari gabe San Andres eliza, Erdi Arotikan esan dudan bezala aipatuta azaltzen dena, eliza horri lotuta, eraikuntzari, mantenuari, gobernuari, elizak zeuzkan jabetzen kudeaketari lotutako zenbait erregistroa azaltzen zaizkigu, eta gero horren inguruan azaltzen dira ere baita ere hainbat baserri. Erdi Aroaz geroztikan aurrera aipatuta azaltzen dira, Astigarribiako dorretxea esan dudan bezala, baina baita ere Etxezabal baserria, Gorio baserria, Jauregi baserria, inguruan dauden baserriak garai honetan azaltzen zaizkigu dokumentatuta. Baserri horiek badituzte nekazaritza ustiategi batzuk, nekazaritzaren aipamenak iturri dokumentalek Erdi Arotikan aipatzen dituzte, eta nekazaritza hori gainera baldintzatuta dago harreman sozial jakin batzuen arabera. Astigarribiako leinua da baserri horien jabea eta errentan ematen ditu. Beraz, ikusten dugu, badagoela estratifikazio sozial bat, Erdi Aroaz geroztik
balintzatzen ari dena, bertan egiten ari den nekazaritza, eta segurazki bertan garatzen ari den paisaiaren bilakaera. Bai. Hortik aurrera, portu jarduerak ere aipatu dut, karga eta deskarga, bidesariak, ontzi olen inguruko berriak, horiek ere aipatzen dira Erdi Aroaz geroztikan Astigarrabiako dorretxari lotuta. Adibidez, 16. mendean, adadera hainbat aipamen, esaten dutenak Astigarrabiako leinuak zeuzkala nolabait ere monopolio bat, Lasturreko burdinoletatik ateratzen zen burdina, merkaturatzeko. Lasturretik bideratu eta itsasadarrean zehar itsasora bidaltzeko. Eta azkenik, gehitu dut beste aipamen bat, nekazaritzari lotuta, kasu honetan nekazaritza praktika zehatzei, ez baserriei, baizik eta nekazaritza bera. Izan ere, aro modernoan nabaria da garia eta artoa lantzen direla, eta gariak eta artoak daukaten txandaketak eskatzen dituela praktika jakin batzuk. Bai errotazio ziklo batzuk, bai ongarrien erabilera jakin batzuk, bai ongarrien erabilerak eragindako azidifikazioa neutralizatzeko karearen erabilera. En fin, praktika jakin batzuk, segurazki lurzoruen ezaugarrietan ere eragina izan dutenak. Beraz, iturri dokumentalek informazioa aberatsak eman zizkiguten honen inguruan, Erdi Aroaz geroztik behintzat. Horri gehitu bartzaio, egindako lana. Esan bezala, eliza bera ikertua izan da, elizaren azterketa arkitektonikoek erakutsi dute gutxienez 10. mendetik eraikitzen hasia dagoela hainbat faserekin. Elizarekin batera, nekropoli bat ere garatzen egon da 10. mendeaz geroztik inguru honetan. Eta gero baditugu, esan bezala, bai dorretxea, 14. mendetik aurrera garatzen hasten dena, eta bi baserri gotiko, Etxezabal eta Jauregi, hauen azterketa arkitektonikoak Santanak egin zuen bere garaian, eta baserri hauek ere egitura gotiko badaukate eta 15. mendean kokatzen dira gutxi gora bera. Beraz, bat datoz nolabait ere gaur egun dauzkagun elementu arkitektoniko hauek bertatik bertara ikusten aldirenak, iturri dokumentalak ematen dizkiguten informazioekin. Baina eske ez da hori daukagun bakarra. Paisaia osatzen dute askoz elementu gehiagok. Hauek dira, segurazki elementu monumentalenak eta gutako edozeinak ikusiko genituzkenak. Baina badaude, baserri hauen inguruan hainbat espazio produktibo, soroak, belardiak, sagaztiak, mendiak, badauzkatenak ere, edo suposatzen dutenak ere, ingurunea eraldatu egin dela. Kontentzio hormak eraikita, lurra ez galtzeko euria egiten duenean. Kanalak eraikita, ur gehiegi dagoenean, ebakuatzeko. Terrazak eraikita, magala handiegia dagoen inguruetan, erosioa txikitzeko obra txiki pila bat topatzen alditugu. Suposatzen dutenak jatorrizko topografia eta jatorrizko hidrografia eraldatu egin direla, eta obra txiki horiek guztiak artikulatuta daude baserri hauetatik. Baserri hauek egiten zituzten nekazaritza jarduerak dira ingurunearen eraldaketa hori esplikatzen dutenak. Bai, eta hori gaur egun ikusi dezakegu. Hori jakinda, hurrengo pausoa izan zen, soro horietako batean lur laginak hartzera joatea. Konkretuki, Etxezabal baserriaren aurrean, badago belardi zabal bat, jatorriz ibai arro bat zena, errekatxiki bat deban isurtzen zena, gaur egun guztiz kanalizatu dago lurazpitik, eta gainera soroa dago terrazatuta, nolabait ere ur gehiegi datorrenean, urak ez dezan eraman lurzorua. Bai, beraz, badakigu, terraza horiei esker lurzoru hori kontserbatu egin dela. Nekazaritzako helburu batekin, eta segurazki zundaketak egitera joaten garenean, lurzoru horiek emango dizkigutela informazioak bai terrazaren eraikuntzaren inguruan, bai terraza hori eraiki ondoren bertan egin den nekazaritzaren inguruan. Bai. Hori Etxezabali dagokionez. Egin genuen beste zundaketa bat adibidez Torre baserriaren ondoan. Torre baserriaren baratza ere terrazatuta dago, kasu honetan debaren ertzean gelditzen delako, eta debaren uholdetatik babesteko nolabait ere badauka horma bat, uholden kontrako defentsa bezala, ezta? Bertan zundaketa bat egin genuen eta gure harridurarako metro bateko sakoneran eskoriak azaltzen zitzaizkigun. Ze kasualitatea, 16. mendean dokumentuak esatea Astigarrabiako dorretxeak analizatzen zituela Lasturreko burdinolen produkzio guztiak karga eta deskargako portu baten bidez puntu honetan, Debako itsasadarrean zehar gero Europara esportatzeko, ezta? Hor baditugu nekazaritza eta merkataritza berriro ere paisaia hau modelatu duten bi elementu esanguratsuenak bezala. Behin zundaketa jasota, egiten duguna da lurzoruak analizatu. Hau, segurazkieneko ni baino beto esplikatuko luke, baina funtsean da, geologo batek sedimentu baten ezaugarriak edo sedimentu sekuentzia baten formazioa interpretatzeko egingo luken gauza bera, guk egiten dugu lurzoru, nekazaritzarako lurzoru bat interpretatzeko helburuarekin.
Hainbat analisi fisiko-kimiko gauzatzen ditugu sedimentuaren edo lurzoruaren osaera elementala nolakoa den ezagutzeko, ze mineral dauden presente ezagutzeko, materia organikoaren kopuru ezagutzeko, kasu batzuetan ere susceptibilitate magnetikoa bezalako beste parametro fisiko batzuk ere neurtzen ditugu. Lurzoruaren, hau da sakonera, lurzoruaren tarte erregularretan, gure kasuan zentimetro bakoitzean egiten dugu analitika bat adierazle bakoitzekako. Horrekin guztiarekin lortzen ditugu datu pila bat, erakusten digutenak indikadore bakoitza edo osagai bakoitza nola aldatzen den sakonerarekin. Adibidez hemen ikusten dugu berunak badaukala kontzentrazio nahiko txikia gainazalean, baina sakoneran egin ala berun kontzentrazioa areagotu egiten dela. Bai, berdina, beruna hau da barkatu. Berdina burdinarekin, bai, hemen badaukagu kontzentrazio txikia gainazalean, sakonerak aurrera eginela, burdin kontzentrazioa, segurazki mineral, bertan dauden buztin mineralak kontzentrazioa areagotu egiten delako, areagotu egiten da, ezta? Kontrara, badauzkagu beste elementu batzuk, adibidez fosforoa, normalean materia organikoaren adierazlea izaten dena, jatorrizko buztin mineraletan ez dena hain ugaria, baina zundaketaren puntu batzuetan ugaritu egiten dena, bai? Fosforoa normalean materia organikoaren adierazlea balin bada, esan nahi du puntu horietan segurazki materia organiko kontzentrazio handiagoak egongo direla, hain zuzen ere, buztin mineralak gutxitzen diren zonaldeetan, ezta? Eta horrek adierazten diguna da, puntu honetan argi dago, gaur egungo lurzoruaren gainazalean hori dela gaur egungo nekazaritza praktika baten ondorio bat, hau da ongarria botatzaren ondorio bat, baina eskemetrosa bateko sakoneran ere badaukagu. Horrek zer adierazten du? Segurazki honek adierazten digu terraza, aipatu duan terraza hori eraiki, baino lehenagoko lurzorua hau zela. Gainetik daukagun beste metro hori dela terraza eraiki ondoren egin den betelan bat, nolabait ere nekazaritza intentsiboago bat garatu ahal izateko. Eta ze kasualitatea, duela urte batzuk inguru honetan egin ziren indusketa arkeologikoek frogatu dutela, metro bateko sakoneran azaltzen direla erromatar garaiko zeramikak. Bai, orduan, hau datatzera bidalita dago, baina oraindik ez dugu emaitzari jaso, gure hipotesia da, hau badela erromatar garaiko edo goi erdi aroko lurzoru bat gero estalita gelitu dena gaur egungo baserriaren eraikizenean eta baserriari lotuta terraza hori eraikizenean. Bai, beraz ikusten dugu nola nekazaritza ere ez den egonkor mantentzen den jarduera bat, baizik eta denboran zehar aldatu egiten da, eta denboran zehar aldatzen den bezala aldatzen du ere bai paisaia eta paisaiaren ezaugarriak. Bai, hori lehendabiziko unitateari dagokionez. Zer gertatzen da bigarren unitatean? Ingurune karstikoetan, zer gertatzen da? Ingurune karstikoek badaukate berezitasun bat, eta olatzeko kasuan edo ibiriko kasuan, inguruan egin ditugun beste ikerketa batzutan, adibidez Aizarnan edo Bidanian ere ikusten den bezala, ezaugarri nagusia da lurzoru oso urria dela ingurune hauetan. Bai? Normal, lapiazak agerian gelditzen dira, lurzorua oso eskasa da, eta lurzorua nekazaritzarako egokia den lurzorua metatzen den toki bakarrak askotan izaten dira sumideroak. Dolinak, poliak edo horrelako inguruak. Eta ibirin hori gertatzen da. Ibiri ezagutzen duzue? Kokatuta dago justo Mutrikuko goialdean, Kalbari orabidean, bada baserri multzo txiki bat, nolabait ere sakonune txiki batean kokatuta dago. Baserriak dokumentatuta azaltzen dira iturri dokumentaletan 16. mendeaz geroztik, okeraz bali mago, 15-16. mendeaz geroztik. Beraz, segurazki Mutrikuko baserri zaharrenetakoak dira, bai? Baina oso kuriosoa da, ze joaten bali mazarete zonalde horiek ikustera ikusiko duzue. Baserrien inguruan dauden magalak daudela arroka biziarekin, lapiaza ikusten da, eta horrez dago ez nekazaritzarik, ez abeltzentzarik, ez ezer, ez dagolako modurik lurzorurik gabe landareak hazteko. Eta nekazaritza espazio nagusiak non daude, eta pena da argazkia txikia izatea, sakonunearen puntu jakin batzuetan dauden dolinetan. Bai, dolina txikiak dira, metro gutxi batzuk dituzte, eta dolina horien barruan daude belardiak, dolina horien barruan daude baratzeak. Zergatik, hori delako lurzoruak dituzten espazio bakarrak. Bai, dolina horietako batean zundaketa bat egin zuten EHUko zenbait geologok duela urte batzuk, bere garaian aztertu zituzten faserik sakonenak, paisaia karstiko horren edo ingurune karstiko horren sorrera identifikatzeko helburuarekin, baina, erregistro bat zegoenez guk aprobetxatu genuen eta egin nahi izan zen, geologoi batera interesatzen ditzitzaien gainazaleko metro hori aztertzea. Bai, gainazaleko metro hori aztertu genuenean, alde batetik datazio radiokarboniko batek adierazten zigun
puntu honetan 60 zentimetrora, gutxi gora bera 160 BP momentu batean gaudela, da gutxi gora bera 1800 inguru batean, 1800 garren urte inguruan, eta analitikek erakusten ditugutena da, badaudela, 3 ezaugarri oso bereizi, hemen lehenengo 2 metroak ditugu, bai? Gainazaleko, dolinaren lurzoru horren gainazalean. Lehen da biziko ezaugarria da, dolinaren betelana osatzen duten, dolinaren betekina, hobeto esan da, osatzen duten sedimentu siliziklastikoak, hau da buztin mineralak, askoz kontzentrazio txikiagoa dituzela gainazalera hurbildu ala. Bai, gainazaleko lurzoru horrek beste osagai batzuk ditu, buztin mineralak baino. Osagai horiek zeintzu dira? Gainazalen materia organikoa, ez da sorpresa, ongarritze praktikak dira, gaur egun arte egiten ari direnak, dolinaren betekin hori agradatzen den neurrian, bertat sumidero bezala funtzionatzen dulako, joten da metatzen, garai desberdinetan egin diren ongarritze emendakin horiek. Baina, hirugarren osagaia ez da hain ohikoa. Eta da kaltzio kontzentrazioa, kasu honetan kaltzio oksidoa. Fijatzen bali bazarete, osagai honek ez dauka kontzentrazio handirik gaur egungo lurzoruan, baina bai, 30 zentimetrotik 70 zentimetro ingurura doan tarte honetan. Bai, honek zer esan nahi du? Momentu batean, kare hori, karbonatu horiek, aportatzen egon direla lurzoru honetan, eta momentu batetik aurrera gaur egun ja ez direla aportatzen ari. Ikusita, ze ezaugarri dituen ingurune honek argi dago osagai hori hor egotea ez dela prozesu natural baten emaitza. Beraz giza, jatorriko prozesu baten emaitza izan behar du. Zein da giza prozesu hori? Zein da giza prozesu hori? Bai? Karezko labeak edo... Bai, karezko labeak lehen ikusi dugu bat Astigarribian. Ez dakit fijatu zareten, ez dut aipatu. Astigarribian ikusi dugu karobi hau. Eta joaten bali mazarete, bai Geoparkean, bai Gipuzkoako beste edozein herritan, baserrietatik buelta bat ematera ikusiko duzue, iaia baserri bakoitzak badaukala horrelako karobi bat bere ondoan. Eta ez da kasualitatea, karobi horiek zertarako erabiltzen ziren. Karea egiteko. Bai, eta karea zertarako erabiltzen zen. Ongarri bezala, bai. Iturri dokumentalengatik badakigu saiatu gara datatzen karea, hemen jarri dizkizuet zoom batekin kare pinporta nola ikusten diren, ze begiz ikusten dira eta oso deigarria da. Izugarrizko kare kontzentrazioa dauka lurzoru honek eta gauza deigarri bada benetan, ezta? Naturalki ez luke horregon behar. Guri egindako datazioak kokatzen digu hau 19. mendearen hasieran gutxi gora bera. Karez aberastutako estrato hau. Iturri dokumentalek pixka atzerago eramaten gaituzte, 18. mende hasierara gutxi gora bera. Eta suposatzen da, edo gure interpretazioa da, hau lotuta dagoela aro modernoan Euskal Herriko kostaldeak ezagutu zuen iraultza agrario batekin. Artoaren iraultza, igual entzun duzue. Artoa badakizue badela Amerikar jatorriko produktu bat, Amerikako produktuak Euskal Herrira iristen hasi ziren logikoa den bezala 16. mendean, bai, Espainiar konkistaren ondoren, eta 16. mendean iritsi ziren produktu horietako bat izan zen artoa, hain zuzen ere Euskal kostaldean oso ondo egokitu zena. Bai ezaugarri topoklimatikogatik, bai zeuden behar produktiboengatik, artoa zabaldu zen berehala 16. mendean, eta 17. menderako iturri dokumentalek, artxiboko iturriek esaten digutena bada, artoaren sarrerak suposatu zuela Euskal Herriko kostaldean zeuden nekazaritza sistemen eraldaketa erradikal bat. Hau da, Erdi Aroan guk badakigu hemen nekazaritza egiten zela. Erdi Aroan badakigu lantzen ziren produktuak zirela funtsean garia, eta gariarekin kombinatuta arta txikia, zekalea, oloa, beste zereal txiki batzuk, eta ondoren lurgorri uzten zela lurra, nolabait ere galdutako nutrientak berreskuratzeko. Bai, artoaren sarrerak eman zuen aukera, garia eta artoa lursail berdinean txandakatzeko. Lursail berdinean txandakatuz garia eta artoa, lursail horren produkzioa nolabait ere bikoiztu egiten zen, edo hirukoiztu kasu batzuetan. Bai, baina bazukan ere arrazo bat, eta bada lurrak agortu egiten zirela. Lurra ez agortzeko, iturriek adierazten digute, ongarri organikoen erabilera areagotu zela, simaurren erabilera areagotu zela nabarmen 17. mendetik aurrera.
Baina noski, ongarri organikoak ere badauka arazo bat, eta da lurra azidifikatu egiten dula, eta bertako lurrak berez nahiko azidoak dira. Bai, ondorioz, gure interpretazioa da, karearen erabilera masibo hau, dokumentatzen dena, hemen Ibiritxon, baina baita ere beste toki batzuetan Gipuzkoan, hau ja ondo ezaguna den prozesu bat da 18. mendetik aurrera, interpretatzen dugu dela artoaren sarrerak eragindako ongarrien ugariketa horrek eragindako azidifikazioaren aurkako neurri bat, bai, nola baitere lurzurua basifikatzeko. Eta artoaren eta gariaren txandakatzeak suposatzen zuen erritmo intensibo hori mantendu ahal izateko. Eta hemen dator sorpresa, zein zuzen ere sistema hau, artoaren eta gariaren txandakatzean oinarritutako sistema hau, ongarri eta kare aportazio masiboekin, hau da, 20. mende hasierako etnografoek guri euskal baserri tradizionalaren eredu bezala deskribatu zigutena. Bai, ikusten duguna da euskal baserri tradizional horrek ez dituela 200 urte baino gehiago. Eta badela lehen globalizazioaren emaitza bat. Bai, esan dezakegu, baserri paisaia gaur egun ikusten duguna Ibiritxon. Bueno, gaur egun ja aldatzen ari da, ja artoa eta garia desagertu dira, gaur egun belardiak dira, beste prozesu batzutaz arituko ginateke, baina duela oso gutxira arte, baserri horiek artikulatu duten paisaia hori bada artoaren iraultzaren emaitza bat, eta artoaren iraultza hori da lehen globalizazioaren emaitza bat. Gure lurzoruetan artxiboa, gertaera horien artxiboa gordeta dago. Denbora zen moduaz? Bosgutxe... Bale, bueno, gelditzen zaigu adibide bat bakarrik, hau da segurazki gehien luzatuko nintzatekena, baina bueno, saiatuko naiz laburbiltzen. Hirugarren unitateak erakarri gaitu Zumaiara. Zumaiako basadietan aritu gara, Zumaiako estuarioan, Urolako estuarioan, hobeto esan da. A ber. Estuarioak berez baditu, esango genuke, hiru zonalde, ezta? Barnealdeko zonaldeak badirela gaur egun Oikia edo Artadi ingurua topatzen dugun zonalde hori, nola baitere, bada marearen eragin txikina jasotzen duen ingurua, ur geza da nagusi bertan, ibaiaren emaria, eta ondorioz, bertan topatuko genuken ekosistema potentziala izango litzateke, segurazki ur gezatako zingira inguru bat, erregularkin urpean gelituko litzatekena, eta nola baitere, itsasoaren eragin ahul bat jasoko lukena. Gero badaukagu erdiko ingurua, gaur egun poligonoa dagoen zonaldea, baita ere pixkat barrurago beduaraino dijoan zonalde hori tarte horretan, topatuko genituzkenak izango lirateke ihitokiak edo paudura intermarealak, ezta? Marearen eragina ja nabarmenagoa da bertan, vegetazio alofitikoa izaten da normalen nagusi bertan, eta sortzen da hor paisaia edo ingurumen hibrido bat uraren flujuen arabera. Eta azkeniko dauzkagu hondartzak. Bale. Gaur egun jatorrizko paisaia hori guztiz desagertuta dago. Bai Zumaiako Urolako estuarioan, bai Debako estuarioan, bai abosartuko nintzateke esatera Euskal Kostako estuario guztietan. Horren ordez topatzen ditugu paisaia nahiko bereizgarri batzuk. Eta kasu honetan ere nekazaritzari lotuta daude. Gu joan garenean Zumaiako udal artxibora eta Gipuzkoako artxibo orokorrera Zumaiako estuarioaren inguruko iturri dokumentalak bilatzera, topatu ditugu 2000 erreferentzia inguru, bakarrik Zumaiako sektoreari lotuta. 2000 erreferentzia horien banaketa, abiatzen da 14. mendetik, baina batez ere 18. eta 19. mendeetan nagusitzen da. Eta hainbat jarduera desberdin aipatzen ditu. Bai, jarduera horiek ez dira berdin banatzen denboran. Badaude jarduera batzuk, lurraldetasun aldarrikapenak, adibidez, Getariaren eta Zumaiaren arteko mugan kokatzen den oso eztabaidagai faszinante izan zen 15. mendean, ez zirelako ados jartzenean mugak definitu hartzen itsasgoran edo itsasberan. Hor badaude zenbait akta eta zenbait gatazka horren inguruan. Badaude biziguneen eta komunikazio sareen inguruko berriak, bai Zumaiako hiribilduaren beraren inguruan, Zumaiako hiribildua sortzen da peninsula moduko txiki batean, itsasgoran urez inguratuta gelditzen dena eta itsasberan padura inguratuta gelditzen dena, baina baita ere Zumaiaren inguruan sortzen diren baserri auzo guztiekin, bai Narrondo, bai Basusta, bai Oikia, bai Artadi, baita ere Karakas ingurua, ezta? Horrez gain, 15, 16, 17. mendeetan ze jarduera nagusitzen dira estuarioko
baliabideen aprobetxamenduari dagokionez, batez ere, arrantza, izokinen arrantza bereziki, trampa jakin batzuekin, NASA izeneko trampa berezi batzuekin, eta baita ere marea energiaren erabilera. Marea errotak, zegoen bat hemen, Hondartxoko plazan, ardantza errekak estuarioarekin bat egiten zuen puntuan, zegoen beste errota importante pare bat Narrondo inguruan, eta baita ere Oikian, Dornutegi baserriaren ondoan. Eta baita ere, ontziolak ere, marea flujuen arabera, ziren toki estrategituetan kokatzen ziren, batzuk hemengo padura honetan, Hondartxu eta Iturtxoko paduran, beste batzuk beste aldean, Santiagoko hondartzan, eta beste batzuk baita ere Oikia inguruan, Beduan, eta bar. Bueno, panorama hori da nolabait ere 18. menderaino mantentzen dena, bai? Itsasgoraren eta itsasberaren arabera asko aldatzen den ingurune bat, ingurune horretara egokitutako zumaia txiki bat penintsula batean kokatuta, baserri batzuk justo paduraren periferian, eta urtarteko eremu horretan, bai arrantza, bai errotak, bai ontziolak, horrelako erabilera estensiboak. Panorama noiz aldatzen da radikalki? Hemen, 18. mendearen bukaeran. Eta hau ez da Zumaian bakarrik gertatzen. Gertatzen da, aztertu ditugun beste estuario batzutan ere bai. Gertatzen da Bidasoan, gertatzen da Urdaibain, gertatzen da Orian, gertatzen da pixka bat Euskal Kostalde, Aiurrin ere bai, Euskal Kostalde guztian, eta esango nuke Europako fatxada Atlantiko guztian gertatzen den zerbait da. Momentu honetan, erabilera estensibo hauek pixua galtzen hasten dira, eta beraien ordez nabarmentzen hasten dira erreklamazioa, lurren reklamazioa edo lurren drenajeari lotutako jarduerak. Zer suposatzen duen honek? Eta gero ja hori ere ordezkatuko du 19. industrializazioak eta urbanizazioak, bai? Bi pausu jarraian ematen dira. Zer suposatzen du reklamazioa? Reklamazioak suposatzen du erregularki urpean gelditzen den padura bat marearen eraginetik isolatzea. Nola? 3 jardueraren bidez. Lehenik eta behin, padura itxi egiten da, eraikitzen da dike bat inguruan, dike horrek funtzionatzen du barrera bezala marea ez dadin sartu, eta ondorioz barruko espazioa nolabait ere lehortu egiten da. Bigarren pausua da drainatzea. Drainatzeak suposatzen du lehortu dugun espazio horretan zanga batzuk irekitzea, bai, kanal batzuk irekitzea, euri urak ebakuatzeko kanpora. Horren arabera, kanpotik datozen urak, mareak ekarritako, itsasgorak ekarritako urak ez dira sartzen, eta gainera euriak ekartzen dituen barneko urak ere kanporatu egiten dira. Horrek suposatzen dena da, lurralde hau, inguru hau, guztiz isolatuta gelditzea marea dinamiketatik. Eta 3. pausua da, lurzoru hori hobetzea. Lurzoru horrek nahi dituen, eskatzen dituen lurzoru horretan nekazaritza egiteko beharrezkoak diren ezaugarriak lortzeko jarduerak egitea. Kasu batzuetan izango da goldatzea bakarrik, beste kasu batzuetan izango da nibelatzea, harriak kentzea, beste kasu batzuetan izango da area gehitzea, ongarriak botatzea, nekazaritza lurzoru bat lortzeko. Bai? Horrek zer suposatzen du? Lehen padura zegoen tokian, nekazaritzako lurrak sortzen direla. Zumaian badaude 2 saiakera. Lehendabiziko saiakera, hori guztia ez dituz irakurriko, lehendabiziko saiakera ematen da 1709an, sortzen dira hainbat proiektu, udalak sustatuta, udalak jatzen da, nolabait ere nekazaritza lurrak eskasak direla, baserritarrak gose ziltzen direla, arrantzaleak miserian bizi direla, eta orduan eskatzen diote erregari baimena padurak drenatzeko. Proiektu hori ez dakigu oso ondo zer gertatzen den, nolabait ere baztertuta gelditu zen, kajoi batean gordeta, eta ez da berriro planteatuko mende bukaera arte, 1792 arte. 1792an berriro udalak mahai gainean jarriko du proiektu hori, eta kasu honetan bai bere azken helbururaino eramango du. Ekarri dizuet hau, ez dugu guztia irakurriko, baina hau bada Gipuzkoako protokolo historikoen artxiboan dagoen erregistro oso interesgarri bat, proiektua azaltzen duna, bai? Bada, eskaera bat egiten zaiona Espainiako erregeri, baimena eman dezan eta diru laguntza bat eman dezan proiektu hori martxan jartzeko. Eta eskatzen dutena da, propios concejiles diren junkales y balsas de mucha extensión horiek, badoazenak a la orilla izquierda del río llamado Urola, que sale a la mar en la barra de la citada villa y se comprenden desde el paraje nombrado Zurbiribillaga, hau da Beduako irlaren ondoan dauden padura horiek, siguiendo el margen izquierdo del expresado río hasta la proximidad del cuerpo de la prenotada villa. Hau da, gaur egun poligonoa den zonalde zabal guzti hori, lautada hori guztia, da, momentu honetan padurak direnak eta nekazaritza lur bihurtu nahi dituztenak. Baimena eskatzen dute eta erregeak baimena eman egiten die. Eta modu honetan, ordura arte padurak ziren, plan honetan, Zumaia, Narrondo erreka, Basustamendi, Basustagaina, Usurbiribillaga eta Bedua hemen egongo litzateke, bai?
Bale, ordura arte padurak diren inguru horiek, 1800 urterako bihurtu dira honetan. Narroendo ibaiak kanalizatu egin dute, eta Basusta gainaren inguruan dauden padura guztiek inguruan eraiki diete dike perimetral hori. Dike perimetral horren barruan zeuden lurrak lehortu egin dituzte, banatu dituzte sail paralelo hauetan, eta eman dituzte errentan herriko nekazariei. Bai, honek suposatu zuen, orain txahaztu dintzet kopurua, baina hainbat eta hainbat hektarea nekazaritza lur berri sortzea herriko nekazaritza lurrak biderkatzea uste dut 3 edo 4 aldiz zela. Bai, beraz, paisaiaren eraldaketa radikal bat suposatzen du. Eta gainera, irekizion bidea beranduago gertatuko zen beste paisaia aldaketa bati. Eta da, hain zuzen ere inguru hau bihurtuko dela 20. mendearen 2. erdian industrializazioaren eta urbanizazioaren oinarria. 18. mendean hau egin izan benez balitz, Zumaiak 20. mendean ez zuen izango industria poligonoak ezartzeko tokirik eta ez zuen izango zabalgune urbanoak egiteko tokirik. Bai, beraz, gaur egun Zumaia dena, neurri handi batean zor zaio proiektu honi, beraz bada gauza benetan importante bat. Gero egon ziren beste proiektu batzuk Santiago hondartzan berdina egiteko, hori azkenan ez zen gauzatu. Eta hortikan zer gelditzen da gaur egun? Gutxi. 20. mendean industrializazioak eta urbanizazioak eraldatu zuten berriro paisaia guzti hori, eta gaur egun oso toki gutxitan bere izan dira horren arrastoak. Arrastoetako bada toponimia, bai. Basadizarrak, basadiberriak toponimo bezala gaur egun mantentzen dira. Basadizarrak dira nolabait ere esango genuke trenbidetik bedu aldera dauden parajeak, eta trenbidetik Zumaia aldera dauden parajeak izango lirateke basadiberriak. Bai, basadiak dira balsaz. Balsaz zer dira? Padurak, azken finean. Oikian ere mantentzen dira beko herriberak. Herribera bada beste hitz bat, klasikoki erabiltzen dena, ibaiari, itsasadarrari, itsasoari irabazitako lurrak izendatzeko. Bai, beraz toponimian badaude zenbait arrasto. Materialki ere badaude zenbait arrasto, hau da Usurbilibillagako parajea, Basusta gaina hau da, depuradora. Usurbilibillagako irlak dira Zumaiako estuarioan, eta nik orain arte aztertu ditudan Euskal Kostako estuario guztietan inoiz drenatu ez diren padura bakarra, hau da, hau mantentzen da horrela, segurazki Zumaia sortu zenetik, eta bada nahiko kasu berezia, ez dago horrelako beste padura bat nik dakidala behintzat. Eta honen hurrengo urratsa ere topatzen dugu hemen, bai? Ikusten dituzen baratzabek, izango lirateke basadizarra ditzen direna gaur egun, dira nola gelditzen den padura bat drenatu ondoren. Eraiki diote dike perimetral bat, joaten bani mazarete gainera bidea gainetik doa eta fijatzen bani mazarete baratzak behan gelditzen dira, eta itsasoran ibaiaren mailatik azpira gelditzen dira. Baditu zanga batzuk euri-urak ebakuatzeko, eta zanga horiek dikearen azpitikan konporta batzuen bidez ebakuatzen dituzte urroiek. Bai? Beraz, hau izango litzateke, 18. mendean eman zen aldaketa horren adibide bat. Eta gero badaukagu, hurrengo aldaketaren adibidea. Bai? Behin hau egin denean, posible da hau egitea, industrializatzea eta urbanizatzea. Bueno, hemen egin genuen, hau izan zen pixkate egin genuen azterketa, nolabait ere gaur egun ze paraje gelditzen diren, drenatutako nekazaritza lur bezala, hori azaltzen diren horiek, ez dira asko, batez ere Basadizar, Bedua, Oikia inguruan, Karakas inguruan ere bai, ez gehiegi, baina Basadiberrien zonalde guztia gaur egun guztiz urbanizatuta dago, hori desagertu egin zen. Bai. Hemen egin genuna izan zen, berdina, zundaketa geologiko bat hartu genuen, Basadizarretan bertan, beste bat Oikian eta beste bat Karakasen. Eta gauza bere egin genuen, analisi fisiko-kimiko desberdinak aplikatu eta horiekin estratigrafia bateratzen saiatu. Eta hemen ere topatu genituen datu interesgarri batzuk. Alde batetik ikusi genuen dikea eraikitzearen lehendabiziko efektua dela maila freatikoa jaistea. Segurazki, hau padura zenean itsasgoran urpean gelditzen zen, modu erregular batean, orain ja ez da urpean gelditzen. Itsasgoran, itsasoaren ura iristen da, gutxi gora bera, 70 zentimetroko sakoneraraino. Sufreak edo adibidez, adierazten digu, itsasoko uraren katioiak horrela iristen ari direla, itsasgorak
maila freatikoa igotzen duenean. Baina, 70 zentimetro hauek ez dira aurperatzen, lehen gertatzen zen bezala. Beraz, nekazaritza lur berriak horrela irabazten dira. Bai. Bigarren fenomeno interesgarria, lurzoruren ezaugarriak aldatu egiten direla alde batetikan. Area mineralak gutxitu egiten dira, buztin mineralak gutxitu egiten dira, haien ordez ugaritzen direlako beste elementu batzuk, segurazki ongarritzeari lotutako materia organikoaren arrastoak, eta baita ere, kasu honetan, lehen ikusi dugun bezala, kaltzioa. Kaltzioaren seinalea handitzeak suposatzen du, segurazki ere hemen ari direla botatzen karea, edo karearen ordez iturri dokumentalek aipatzen diguten beste gauza bat, hondarra. Hondarra botatzen zen lurzoruaren testura hobetzeko, hondartzak hondarra balin bada, segurazki maskorren klastoak eta baditu, horiek karbonatoak dira, eta beraz kaltzio seinalea lotuta egon liteke horrelako adizio bati. Beraz, ikusten duguna da, ez bakarrikan maila freatikoa gaitzitzen dutela, baizik eta baita ere lurzoruaren ezaugarriak aldatu egiten dituztela, nekazaritzaren bidez. Eta, hau ikusita, hausnarketa planteatzea zen ideia, nolabait ere ikusi dugu nola paisaia mota desberdinak, paisaia oso anitzak dauden geoparkean, paisaia horietan eragin duten bai faktore geografikoek, geologikoek, biologikoek, baina baita ere giza jarduerak. Gainera giza jarduera oso desberdinek, historiako momentu desberdinetan aldatzen joan direnek, eta nolabait ere paisaia desberdin horiek eraldatzen joan direnak eta gainera diversifikatzen joan direnak, ezta? Paisaia hauek giza jardueraren edo gizakiarekiko harremanaren ondorioz sortu diren paisaia hauek badira ere geoparkearen parte, eta, ez dakit, iruditzen zait, badela, bide bat, nolabait ere, historia hori ere, gure diskursoetan inkorporatzeko balio dezakeena. Eta besterik gabe, ez dakit, galderaren bat baute dagoen, komentarioren bat. Badago, publikatu duzu egin zuen dara, edo Ez, momentuz egin duguna izan da txostena aurkeztu, geoparkean, eta bai, badaukagu asmoa publikatzeko, aldugunean, lehen. Momentuz ez dago publikatuta. Badaude horrelako beste toki batzutan egindako lan batzuk bai publikatuta daude, Aizarnan adibidez egin genituen batzuk, zestoako Aizarnan hor badaude gauza batzuk publikatuta, pixkat ibiritxoren antzekoak izan daitezkenak, alde herri batzuetan, interesa izan ez gero. Baina geoparkekoa momentuz ez lehen urteko proiektua da eta... Eta toponimiako datu baseak eta zuekin dituzuela, bazeuten edo... Ez, toponimiako datu baseak badaude. Euskal Autonomia Erkidegoan badauzkagu udal mapa toponimiko oso on batzuk, etnikerrek eta egin dituztenak. Topatu daitezke bai GeoEuskadi portalean, GIS-en erabiltzeko moduan, eta gero baita ere paper formatuan udal guztietan topatzen aldira ere bai, Potomolen Mazarretu udaletara eskatzen duzu udal mapa toponimikoa eta badaude detaila handiarekin. Eta zuek egin duzu gero mikrotoponia... Bai, guk egin duguna izan da, alde batetikan hori hartu iturri bezala, beste aldetikan artxibotako toponimoen zerrenda bat egin, eta batzuk identifikatu behar izan ditugu gaur egungo datu base toponimikoetan, beste batzuk begiratu behar izan ditugu edo mapa historikoetan, batzuk horrela identifikatu ditugu eta beste batzuk ahozko iturrietan. Kuriosia moduen, eta igual ez da guzti zoduta, baina ikusi bat eremu karstikotan, landa eremuarekin, eta justo nukleo horretatik gertu inozuela, keston lana esan dagoa, hortuan perfil freatzeko, edafiko ezberdinak eta dantzen, basomasekin gauza bera indoztu, hau da, badakit Euskadi ez da izan sekula gaur egun da bezain forestala, edo ez dagoela horren besteko masa forestalik, baina adibidez, hartadiak beti ondia zen ez eremu karstikotan, eta perfil edafiko hori oso bajoa izan danez, badakizue beti darik eman zeion erabilera hori, bere garaian erabilera intentsuagoak eman ziren eremu hauetan edo... Ez dugu egin horrelako ikerketarik. Bai badugu buruan, nik badugu buruan, horrelako zerbait egiteko aukera gaur egun artzaintzarako edo basogintzarako erabiltzen diren espazioetan alalarren edo aizkorren adibidez. Arazoa da, lapiazetan ezin duzula horro egin, ze horrelako azterketa bat egiteko baldintza da epe luzera
sedimentu agradazioa izatea erosioa baino handiagoa. Erosioa handiagoa balin bada, erregistroa galdu egiten duzulako. Orduan adibidez, lapiazetan, batzuk aipatu duzun adibidea izango litzateke ezta, artadiak aztertzeko orduan lapiazetan zaila da. Eta ingurune karstiko hauetan lapiazak ez diren gune gehienak nekazaritzak erabiltzen dira. Orduan konplikatua da. Bai. Listo? Besterik? Bueno, mila esker.